españoles. Franco ha muerto. 50 urte dira gaur, Carlos Arias Navarrok hain ezaguna egin den hitz hauek esan zituenetik Espainiako garaiko telebista nazionalean. Francisco Francoren heriotza iragartzen zuen mezu honek aldaketa nabarmenak ekarri zituen garaiko gizartean. Hala ere, asko dira frankismoak utzi dituen ondorioak. Beraz, gaurko saioan, frankismoaren garaia bizi izan zutenen testigantzak jasoko ditugu, euskararen errepresioa aztertuko dugu, baita gaia gaur egunera ekarri ere. Historia ezagutuz bakarrik ezagutuko baitugu oraina. Gazteak gara, galderak ditugu eta erantzunak bilatzen ditugu. Tabu gabe, mugagabe, une honetako gai guztiak mahai gainean. Gaur, mugagaben frankismoa aztergai. Mila 1936ko uztailaren 18an piztu zen Espainiako Gerra Zibila, estatu kolpe militar baten ondorioz. Herrialdea bitan banatu zen. Batetik errepublikaren alde borrokatzen zutenak eta bestetik Francisco Franco generala buru zuten tropa matxinatuak. 3 urteko borroka odoltsuaren ondoren, 1939an Francoren tropak atera ziren garaie, eta Espainian diktadura luze eta gogor bat ezarri zen. Horrela hasi zen 36 urte iraungo zuen erregimen autoritarioa. Frankismoan ez zegoen alderdi politikorik, ez da adierazpen askatasunik ere. Estatuaren oinarriak erlijio katolikoan, nazionalismo espainiarrean eta militarismoan oinarritzen ziren. Euskal Herrian, Katalunian eta Galizian hizkuntza eta kultura debekatu zituzten. Euskaraz hitz egitea, idaztea edo irakastea zigortuta zegoen. Milaka lagun atxilotuak izan ziren ideologia politikoagatik zein jatorri sozialagatik. Beste askok erbesterako bidea hartu behar izan zuten. Isiltasunaren eta beldurraren garaia bezala gogoratzen dute askok. Entzun dizagun beraz, garaia bizi izan zutenen testigantzak, horretarako Maren Zumeta daukagu hemen, ongi etorri Maren. Kaixo bai. Zer daukazu gaur guretzat? Mira, aurrekon izan nintzen Ibarran, Pastu Beltzu bisitatzen, bera frankismo garaien jaio zen, bete-beten bizi izan zuen Haurtzaro eta Gaztaron, eta 34 urte zitula hiltzan Franco, eta beak zoriontasun handiko egun bat bezala goatze goi. Ikus dezagun, bada zer dioen, Paxek. Parte oficial de guerra. Ni negon Bretxan landare saltzen Donostin. Eta izugarrizko poza eta batez ere sardin saltzaileak zeuden Bretxan. Eta hain hango saltuak eta komerik. Isiltasun luze baten azpian, milaka hotxe geratu ziren itzalpean. Frankismoaren itzal luzeak, belaunaldi oso bat markatu zuen. Isiltasuna, beldurra eta obedientzia ziren eguneroko ogia. Gaur, Francoren heriotzatik 50 urte pasa diren honetan, oraindik ere bada zer kontatu eta zer ulertu. Pastu Beltzuk Haurtzaroa eta Gaztaroa diktaduraren erdian bizi zuen. Oroitzapen pertsonalek historia handiak baina gehiago esaten dute askotan. Eta memoria horiei erantzunez, isiltasuna apurtu eta memoria bizirik mantendu nahi dugu. Frankismo garaian, oroimena da, gehiago Eliza, Franco eta Eliza oso bat eginda izan zen momentua, eta orduan manipulatze zigun gehiago Elizak. Eta gu, famili sinismena gendun, famili guraso batzutatikan, kanpoko girua zen erderazkoa. Gaina izan zen momentu bat, kanpotarrak, Espainin barruko kanpotarrak etorri zianian, honea, hemengo
industriangatik eta danangatik, gehiago burla ite ziguten. Zian gu baino lotzagabeguak. Eta esate ziguten hablar cristiano. Euskeraz hitz egiten sumatzen baziguten, gaina bea jartzen zian gainetikan, gure gainetikan. Eta orduan, gu geon artian, aizpon artian, 6 aizpa baginan, eta erderaz hitz egite gendun. Eta aitak esate ziguen, kalian nahi zuen bezala, baina etxian euskeraz. Bai, disiplina gehiago emakumiantzako izan zen. Gizona libregoa zen. Parranda gehiago egitia zeukaten, emakumiak ez. Algon eriotzen nola bizi zenuten? Ni negon Bretxan landare saltzen Donostin. Eta izugarrizko poza eta batez ere sardin saltzaileak zeuden Bretxan. Eta hango saltuak eta komerik. Bai, igual edade bat eta gero soziedadea, Tolosako soziedade batea sartu ginean, zan girua gaina gu baino gazteguana. Igual 6-7 urte gazteguak. Eta haik askozaz liberalagoak zian, eta orduan, bueno, eta arrazoiak pixka bat ikusita, ja lasaitu baita ere. Lasaitu nitzan, ni. Bai. Zein gauza interesanteak kontatzen dizkugun, eta zein beharrezkoak garaia ulertu alizateko? Bai, egia da, baina ez da lortu duen testigantza bakarra, Marije Zumetare Zumetak ninde baita egon geha. Ara, zein interesgarria, eta zer dio Marijek? Bera, irakaslea da ofizioz eta euskeran borrokan ibilia, herri mugimendutan baita fina, eta borrokalaria jaiotzetik. Ikus dezagun zer kontatzen digun. Arias Navarro, ikusten Franco ha muerto, ikusten dantza bakarrik ez danetik anindula. Espero gendun gero gertatu dana gertatuko zala? Ez. Baina diktaduraren itzal luze horren gainetik ere, bada beste historia bat. Erresistentzia isilarena. Kultura, hizkuntza eta nortasuna bizirik mantendu zituzten pertsona eta talde askoren historia. Isiltasunan ere bazegoen ausardia, eta ausardia horri esker, gaur guk ere entzun dezakegu gortuko ahotsen oihartzuna. Bueno, Euskaldun izatea debekatuta zion guztiz, baina ez hola ezin dezue hau izan, baizik eta eguneroko bizitzan ezin gendun Euskaldun bezala bizi. Hori alde batetik, bestetikan etzion ezin gendun ezerre egin, dana zan debekua, dana zan bildurra, dana zan represioa, dana. Eta niretzako esnatzeko modu bat izan zen mendira jutia. Mendira jute ginean helduagoekin eta aukera gendun hitz egiteko euskeraz, politikaz, frankismotaz, bilerak egiten hasi ginean feminismoakin, hasi ginean euskerarekin, eta pixkanaka gauza horiek danak egiten. Nik uste resistentzia egiten dula kalian, kale atea eta kalian. Manifestazioak, grebak, Frankoren azken urtiak langile movimentua izugarria izan zen. Langileak hartzen zuen ez bakarrik beren egoera langile bezala, baizik eta herriko, hau da, Euskal Herriko gauzak ere bai. Manifestazio asko egitezian herri honen askatasuna edo herri honen aurrea egiteko modua. Gauza bada, nola hitz egiten dugu diktadurataz teorizatuz. Eta bestia da bizitzia diktadura bat. Eta gu bizi izan duen. Eta oin igual esango izuete aztekeri bat. Baina egoera hartatik atera ginean, guk asko ikasi gendun edo oso kontziente ginean gauza askotaz. Gu hasi ginean, uste eta 15 urtekin horrela, bilerak egiten, feminismoa zertzan eta gure reivindikazio bazan eskubidea gendula lan egiteko, gure soldata eukitzeko eta gizonan pareoteko. Nire diruakin da nire detena eta horrela. Ikastolak asko intzuela
euskara sartzeko ikastetxe, euskara izateko, transizioa etzan egin frankismoan, ondian frankista aktiboak, horiek juizioak egin, ikusi ze zigorra, ikusi ze hinduen, ikusi ze jende hilduen, etzan olako ezerrein. Eta frankismoa etzan depuratu. Entzun ditugu Marijeren bizipenak ere. Erresistentzia egiteko moduez hitz egiten digu. Hala ere, azpimarratu nahi du, Frankoren heriotzak ez zituela esperotako aldaketak ekarri. Izan ere, Frankok dena lotuta eta ondo lotuta utzi zuen. Hori horrela, bizi izan zutenen memorian oso presente jarraitzen duela dio Marijek. Zauri askok jarraitzen bai dute, irekirik. Hala ere, frankismoaren amaieratik urteak pasatuz doaz, eta gure gazteentzat geroz eta urrunago geratzen da garai hau. Beraz, kalera irten gara, ea gaur egungo gazteek zer dakiten frankismoaren inguruan. Ikusi dezagun. Unibertsitatera etorri gara Frankoren inguruan hitz egiteko. Horretarako, gazteei galdera batzuk egingo dizkiegu. Batxillergoan emandako historia sakordatzen az bakarrik. Eskolan, neo? Bai, historian ikasita. Eta, gero, interneten ere eta informazioa dago. Ez nakien pasau zela bero eta marrorte, oin entera honaz guztu. Bai, Azaroko hogetabi. Hogetabi. No? Hogei. Nire ustez ez da nospatu berko bintzatu Euskal Herrian. Hitz egiten da, baino esan beste pixka bat da. Pertsona batzuk oso hurbil bizi dutelako. Orduan pixka bat tabu da, baino ez dakit uste dut gogorra izango dela batzuentzat. Nik uste bagoela eta oain gaina onditzen nahi dela hori. Oain bitokilez egin dituen unibertsiaden gauza eta nik uste da onditzen nahi dela eta txarra joala. Uste dut, oin dauen demokrazia bastante ondo dagoela. Azken egunetan gertatutakoak ikusita nik uste ondion badagoela sustrai nahiko sendo bat hortik eta gaztietan eta hori behin indartzen da bilela. Euskaldunekiko eta gorrotu eta nik uste dut azken urtietan indartu indala. Ez dut ikusten besta oso egoera on bat oin eta hobetzekuak badaz. Nik uste dut gehiena bai, dala kontziente ze pasau zen eta... Euskal Herri mailan nik uste dut bai dagoela horretaz kontzientzia, baina gero Euskal Herritik kanpo gaztien artien bai dau Frankon aldeko mugimendu nahiko indartsu bat eta da bastante preocupantia. Argia da gazteek Franko norden jakin badakitela. Eskolan ikasi dute gehienek. Baina pasatakoak ez ditu haien bizitza eta gorputzak zeharkatzen. Hala ere, kontuan izan behar dugu, frankismoaren ondorioak ez direla iraganeko kontu soil bat. Izan ere, gaur egun oraindik asko dira euren senideak non dauden ez dakiten familiak. Horregatik, memoria historikoa berreskuratzeko lana ezinbestekoa da gure gizartean. Hori horrela, gaurkoan, Inge Altuna gure kazetaria, legorretan egonda, frankismoaren biktimen erreparazio lanetan dabiltzan hainbat elkarterekin hitz egiten. Ea ba, zer dioen Ingek? Gaur legorretara etorri gara ekimen baten berri ematera. Aurten 50 urte izan dira Franko diktadorea hil zenetik, eta honen harira 3 erakunde elkartu dira hitzaldi bat emateko. Elkarte hauek Egiari Zor, Intxorta eta Behatokia izan dira. Aldapa Unditaldea izan da antolatzaile, eta azpimarratu dute ezinbestekoa dela egia osoa ezagutzea, egindako kaltea aitortzea eta biktimei dagokien justizia eskaintzea. Hitzaldian, frankismoaren ondorioak oraindik ere pairatzen dituzten biktimen egoera jarri da mahai gainean, eta helburu argia izan da. Memori historikoa berreskuratu, gertatutakoa ez ahaztu eta etorkizunean giza eskubideen urraketek ez errepikatzeko konpromisoa sendotzea. Hitzaldian testigantzak, gogoetak eta ikuspegi historikoak partekatu dira, eta parte hartzaileek nabarmendu dute biktimen aitortza ez dela iraganera begiratzea soilik, baizik eta etorkizun demokratikoago bat eraikitzeko oinarria. Gerra galdutakoen memoria berreskuratzen. Hitza emuten isilik hainbeste urteetan egon ziren nahi. Eta hortan saiatu gera denbora guztien. Hau da, frankismoak eragindako giza urraketak salatzen, eta egia eta justizia azalarazten.
Mila esker Inge eta mila esker frankismoaren biktimen erreparazioan lanean dihardu zuen elkarte guztiei. Memoria historikoaren izenean hau berreskuratzeko egiten duzuen lanagatik. Hala ere, frankismoaren garaian, ez zituen bakarrik jende eta familia batzuk golpatu. Kultura eta hizkuntza oso bat jomugan jarri zuen. Euskararen erabilera debekatua izan zen, eskoletan, administrazioan eta komunikabideetan. Eta belaunaldi oso batek haien ama hizkuntza ezkutuan gorde behar izan zuen. Hori guztia gogoratzea funtsezkoa da, ulertzeko zergaitik izan den hain luzea eta zaila euskararen berreskurapen prozesua gaur egunera arte. Horretarako Intza Uranga daukagu gaur gurekin, egun hon Intza, nolakoa zen euskararen egoera frankismoan? Egun hon Aroa. Bueno, hemen ditugun estatistiken arabera, 1936 urtean, hau da, Gerra Zibilaren bitartean Euskaldunen 27 eta 30 artean bakarrik ziren euskal hiztunak. Eta 1975 urtean, Franco hil ondoren, 20 eta 22 artera bakarrik jaitsi ziren estatistika hauek. 1940 urtean ere, gaur egun ezagutzen ditugun Donostia San Sebastian hitza sortu zen. Iruña esan beharrean, Pamplona esaten zitzaion, eta Bilbo esan beharrean, Bilbao esatera pasatzen. Eta hau eta askoz ere errepresio gehiago jasan ditugunak, Aroak esan dizkigulen. Eta honetarako eta askoz gehiago jakiteko, Eneko Bidegainena jo dugu. Eneko Bidegain, idazlea izateaz gain, euskal kulturan murgilduta dagoen pertsonai oso famatu bat da. Beraz, hauxe berak esan ziguna. Nola deskribatuko zenuke euskararen egoera frankismoan? Bueno, frankismoan Euskal Herria zapalduta zegoen, Hego Euskal Herria, erabat zapalduta zegoen represioa debekuen eta erabateko debekuen ondorioz. Batez ere, urte oso gogorrak izan ziren frankismoaren lehenbiziko hamarkada horiek, berrogeiko hamarkada, 50ko hamarkada. Gero, 60ko hamarkadatik aurrera gauza batzutan pixkat eta gauza batzuk onartzen hasi zen, zenbait kulture kontu, orokorrean izan zen, beti sindikalismoa debekatuta, alderdi politikoak debekatuta, euskara debekatuta eta erabateko zapalkuntza, beste gauza zapalkuntza askoren artean. Zeintzuk izan ziren Frankok euskararekin hartutako neurri nagusiak? Bueno, euskara debekatuta zegoen etxetik kanpo. Eta bizitza publiko guztian debekatuta zegoen euskara, eta nik uste dut hori dela neurri ezagunena. Orain, euskara debekatuta egonda edo baztertuta egonda bizitza publikoan Euskal Herrian, Frankoren aurretik, Frankoren ondoren leku batzutan oraindik hala dago. Debekatuta ofizialki ez dago, baina errepresio gogorrena frankismo garaian egia da hala izan zela. Eta azkenik amaitzeko, zeintzuk uste dituzu izan direla gertakari honen ondoriorik nagusienak? Ni frankismoan ezagutu, zeni sortu nintzen Franko hil zen urtean. Baina nik errango nukena da, Euskal Herriaren eta Euskararen zapalkuntza ez zela Frankorekin hasi, eta ez zela Frankorekin bukatu. Eta ez zela bakarrik frankismo Espainiaren partetik izan, Frantziaren partetik ere izan zera. Euskal Herri osoan izan da Euskara eta Euskal Herria zapalduta. Eta mendetan zehar. Orduan, diktadura baten garaian askoz nabarmenagoa da, askoz bistakoagoa da, eta diktadura ez denean, demokrazia deitzen den regimenean, ematen du ez dela zapaldua, edo toleratua dela, edo onartua dela, eta hala ere zapalduta dago, eta zapalkuntza horrek asko ahultzen du euskaraz, zapalkuntza hori ikustezina da, eta jendeak ez du ikusten zapalduta dagoela. Eta konturatzerako horrek kalte handia egiten du. Ze ez baita erreakziorik sortzen. Zapalkuntzak sortzen du erreakzioa, eta orduan errebelatze bat, nolabait, zapalkuntza ez denean ikusgarria, jendeak ez du pentsatzen behar duela oldartu egoera horren aurka, orduan oso momentu kritiko batean gaude. Mila esker Intza, eta mila esker, Eneko, zein gauza interesgarriak entzun ditugun.
Egia da ez zela garai erraza izan euskararentzat, oso zapalduak izan baitziren gure hizkuntza eta kultura. Urteetako lanaren ondorioz, egoerak hobetu duen arren, Enekok azpimarratzen du. Lanean jarraitu beharra daukagula, oraindik ere. Hala ere, hau ez zen frankismoaren ertz bakarra izan. Izan ere, frankismoak hainbat modu zituen, bere hortz zorrotzenak, erakusteko. Horren adibide izan daitezke garaiko nodoak, propaganda moduan ibiliak. Horren inguruan hitz egitera dator gaur Markel Perez. Egunon, Markel, zer konta diezagukezu garaiko propagandaz? Frankismoaren garaian ez dagoen inongo eskubiderik informazioa zabaltzeko komunikabide guztiak Frankoren erregimenaren alde zeudelako eta katolizismoa, fascismoa edo militarismoa uztartzen zuten. Gero beste aldetik propaganda zabaltzeko bide nagusiak telebista irratia edo zinea izaten ziren. Zinean, nodoa bilatu dezakegu albistegi bat bezala sartzen zuten 8-15 minutu artekoa pelikulase baino leheno proiektatzen zirenak. Nodoak frankismoaren erregimenaren ideologiak zabaltzen zituzten eta orain adibidez jarriko dizugu. León abre de par en par sus puertas a su excelencia el jefe del Estado en su visita a la capital del antiguo reino. Una muchedumbre calculada en unas 80.000 personas le aclama a lo largo de toda la avenida de la Facultad, de más de 1 kilómetro de longitud, y de la glorieta de los Guzmanes, avenida de Ordoño, plaza de Santo Domingo y San Marcelo y avenida del Generalísimo hasta desembocar en la catedral. Mientras recorre en coche descubierto y acompañado por el alcalde las calles de la capital leonesa, la gente, apiñada en balcones y aceras, aclama su paso con enfervorizado entusiasmo. Nodoaren helburu nagusia Espainia handia eta territoriaren irudia zabaltzea zen. Gainera, garai hartan Hollywoodeko pelikulas zensuratuak izan ziren gai politiko-sexual edo violentziagatik. Gaur egun berdina gertatzen da, baina beste garaian diferentea zen eta pelikula horiek ziren Psikosis, Espartako edo West Side Story. Gero ere, prentsa guztiz manipulatuta zegoen, kazeterak ez zuten ezer esan erregimenaren kontra zegoena eta albiste asko zentsura pasatzen ziren erregimenaren erritmo eta tonura egokitzeko. Hala ere, trantsizio bat izan zen zeratik, 70 hamarkada artean, frankismoen azkeneko zatian, nodo zerbait politikotik kulturala pasatzera izan zen, eta azkenik, Franko hil zen 1995-ean, baina nodoa guztiz bukatu zen 1981-ean. Mila esker. Azaroaren 20an programari hasiera emango diogu. Egun horretan, klima aldaketaren inguruko gaia jorratuko dugu eta asteetan zehar aldatzen joango da. Etengabe doa mundua eta gu ere bai. Ostegunean ikusiko dugu. Ostegunero arratsaldeko 5etan hemen iko zuzenean. Saio hau geurea bezain zuena delako.
Osasun kontuekin jarraituz, arrisku taldeak hasi dira COVID-aren eta aldi berean gripearen txertoa zen. El expresidente francés condenado 5 años por asociación de malhechores. Bitartean New Yorken nazio batuen erakundean 2030 agendari buruzko Los que Carlos Macron ha Estimuluz gainezka bizi ditugun garaiotan, helburu komunikatiboei bueltarri eman eta txikitik informatu nahi zaituztegu. 180 graduko bira da guk dakarkizuegun proposamena. Azaroaren 19an, asteazkenez, 10:30 aurrera, ziaboga. Ezusteko iragarki hauen ostean, hemen gara berriro ere. Markeli eskerrak eman gabe geratu naizenez, mila esker, Markel, ezerren aurretik. Bueno, aurreko tartean, frankismoaren historiaz hitz egiten jardun gara, zer izan zen, nola bizi izan zuen garaiko jendeak, baita haren ertz ezberdinak aztertu. Hala ere, orain, aurrera begira jartzeko garaia da, beraz, egungo testuinguruaz hitz egitea dagokigu. Izan ere, askotan badirudi, frankismoa iraganeko kontu bat dela, baina gaur egungo gizartean ere badu eragina aurrez bizitako horrek. Horretarako, bi gazte dauzkagu hemen gurekin, ea nola bizi duten hauek bizitzen ari garen testuinguru nasi hau. Egoi Amabizka, Olaia Bergara, mila esker gurean izateagatik, ongi etorri. Eskerrik asko bai. Beraz, asko lusatu gabe solasaldiarekin hasiko gara. Olaia, zuk uste duzu gaur egun ikusi daitezkela frankismoaren zantzuak euskal gizartean? Zeintzuk izango liratezke? Nik uste ikusten diela. Da batez, lehenengo, azpimarra dauna da, frankismoa etzala bakarrik izan 36-tik, 1936-tik, 75 izan zen erregimen politiko bat, etzala hor bukau, gaur egune bizi zeitzeola, eta zantzuoik, azteko ikusi ezke sisteman egituraketan bertan, ez? Nola polizik eta militarrak daukien babes bat, nahi duen hain deikiela eta ez diela beste herritarrako ez dela juzgatuk izaten, hoi azken ez da gizarte demokratiko baten oinarrin edo esate hona danak berdine gehala. Baita ere aldi beren monarkie. Franco kutzizon monarkie bere regimenai segida bat emateko eta hoi dana ondo lotuta uzteko. Eta monarkie ere ezin da paitue izan beste guzti bezala. Horrekin batea, gero hauzku eskuin muturrekok, falangistak eta hola, oike berez etzielan legalak izan barko, gizarte, demokrazik olako adierazpen oro berez legez kanpo uzten do, eta etzien baimenduk izan barko, eta baimen emate zaie eta ez die ikertzen. Eta ere baita dare ikurrek, frankistak, oaindik, gure herritatik, eta horike berez memorialegek kentzeko eskatzeitu, baina inorrek ez ditu kentzen. Eta kendu barraukienak die gero herritarrak, kendu barrauzkienak, ez gobernuko kendu barko lituzkenak. Oso interesgarria izan da, esan duzuna, aipatu duzu, Frankok dena ondo lotuta utzi zuela haren heriotzaren aurretik, beraz, Egoizuk, uste duzu trantsizioa nahikoa izan zela iraganeko egiturak gainditzeko, ala oraindik badaude konpondu gabeko auziak? Bueno, nik uste dut lehenik eta min agulertu alizateko aztertu beharko genukena nolako izan zen trantsizioa Espainian, ez? Azken finean, gaurko egunez duela 50 urte Franco hil zenean, saiatu zen egiten trantsizio bat horren antzekoa izango zen erregimen batetik, ja esan dezagun demokrazia batera. Orduan horretarako
lehenik eta behin ezarri zen trantsizio gobernu bat, eta lehenengo presidentea Carlos Arias Navarro izan zen. Kontua da, ikusi zutenean horrek ez zuela funtzionatzen, erabaki zutela jartzea Adolfo Suárez, eta bere alderdi politikoa, izan zela Unión de Centro Democrática. Baina, historialari batzuek daukate zalantzak noiz bukatu zen trantsizioa, izan 1978an UCDek irabazi zituenean lehenengo hauteskunde horiek, edo 1982an Felipe Gonzálezek irabazi zituenean hauteskunde horiek. Kontua da, bertan, trantsizio hori ardazten duen niretzako ezaugarri bat dela 1978ko konstituzioa. Konstituzio hori izan zen gaur egungo Espainiako erregimena arautzen duen arauditegi osoa, baina horrek utzi zituen benetan gaur egun konpondu gabeko auzi asko, ez? Besteak beste, nik uste dut garrantzitsuenak direla lehenik eta behin Eliza, badakigu Frankoren erregimenean nazionalkatolizismoa zela estatuaren oinarrietako bat, eta orduan nazionalkatolizismo horren barruan Adolfo Suárezek 81 oraindik ere ez zituenean irabazi Felipe Gonzálezek hauteskunde horiek ezarri zuen adibidez errentaren aitorpenan isa hori. Gero ere utzi ditu monumendu maximalista batzuk, besteak beste erorien haranean dagoen munduko gurutzerik handiena, edo gure herrietan dauden beste ikur batzuk, ez? Lehen adibidez Zukolaia komentatzen zenuen, Elgoibarren orain militante antifaxista batzuek bota duten Orleans printzipearen omenez zegoen gurutze hori. Baina horretaz gain, nik uste dut badagoela bat, ni bereziki iraintzen nagoena, eta da Ley de Secretos Oficiales. 78an egin zen lege bat, estatuak izkutuan jardun ahal izateko, eta herriaren jakintzapean ez dihartzeko zenbait auzi. Eta horregatik ezin ditugu ikertu, oraindik ere frankismoaren baitan egin ziren delitu, tortura, fusilamendu eta beste hainbat auzi, edo eta gero 1982tik aurrera galen auziak ere ezin ditugu ikertu lege frankista hori dela eta. Aipatu duzu Ley de Secretos Oficiales, dena ondo dago gordeta, garaiko argia ikusi ez dadin. Olaia, zuk uste duzu memoria historikoan politikek garrantzia dutela gazteentzat? Nik uste nire ikuspegitik oso garrantzitsu die. Baina egie da, gaur egungo gazterin igual, ez da, aspaldikoa ikusten deulako, edo urrutikoa, edo guri etzeigolako igertauko, edo lako pentsamodetatik bat zaiola igual behar dan garrantzi ematen. Nik uste, azkenen, pertsona batek ez dado ezautzen aurreko historie, bere herrie nola izan duzan zapaldue, eta ez dalin bado hoi benetan kontutan hartzen, ez diola behar dan garrantzik emango memoria historikoi. Eta azkenen memoria historikok launtzen digu, ulertzen nola zeatik gure hizkuntza eukizon, debekauta egon zan da guain jende gutxigok hitzeik egon, nahiz eta gorakajun, baina nola gure kultura zapaldu izan zan hor, hainbat faktore dare dienak frankismon ondorioz eta hori dana ezautzeko memoria historikoa ezautu beharra darenak. Hala ere, ematen duenez, faxismoak eta eskoin muturrak orokorrean goraka jarraitzen du, ez bakarrik Espainian, baizik eta Europan eta munduan ere bai. Beraz, Goizuk, zergaitik uste duzu dela gorakada hau? Bueno, ondo diozun bezala, ageriko gorakada bat dago eskuin muturraren kontestuan ez bakarrik Espainian, baizik eta mundu osoan zehar, Europako kontestua begiratzen baldin badugu, daukagu Alternative für Deutschland Alemanian, Giorgia Meloniren Italia, Viktor Orbanen Hungria. Orduan, niri iruditzen zaitez, azkenean, ultranazionalismoa, azken arrazakeria, gero eta supremazismo hori gara daitezen ultraeskuinaren kontestuan, errepikatzen direla 20. mendean faxismoaren gorakadan ematen ziren patroi berdinak, ez? Azkenean daude gobernu egitura ahul batzuk, ez direnak heltzen gizartearen osotasunera, eta orduan badago gizartearen zati bat uste duena diskurtso populisten bitartez egin diezaiokela aurre egoera horri.
Horretaz gain, ez dago nahikoa informazio aurregin alizateko zenbait diskurtso hori, sare sozialetan ez dago inolako moderaziorik eta jar daiteke edonolako informazioa bertan, eta horretaz gain, uste dut, falta dela hausnarketa kritiko handia eta jendeak sinesten duela lehenik eta behin entzuten duen hori. Orduan, patri guzti horiek sortzen dute eszenatoki perfektu bat, ideia populista eta supremazista horiek indartzeko eta batez ere gazteengana heltzeko. Egiten direlako diskurtsoak emoziotik. Eta orduan niretzat dira horiek faxismoaren gorakadaren kausa nagusiak. Informazio eza aipatu duzu, baita sare sozialak ere, eta horri nahi genioke heldu orain. Olaia, uste duzu desinformazioa eta sare sozialek eragina dutela muturreko ideologia hauek zabaltzerako orduan? Ustez, muturreko ideologia hauek zabaltzeko ezinbestekoa da, behaientzat, sare sozialak. Azkenen sare sozialak die, mezu zuzenak erakargarrik eta informazio mugatukok zabaltzeko modue. Azkenen zuk gazte batzui erakuste gaiezu, entzun nahi duena, modu erakargarri baten, hori sinistu behar due. Eta hortik abiau behar da, eta sare sozialak ez die behaien pentsamendu garatzeko edo gogo eta ikeko tresna egokie. Azkenen, hori balin bada informazio ikurri bakarra, zure ikuspegi oso mugatuta gehitzea. Eta horrek ikeona da, azkenen, ikuspegi hori, gehiago ez behiratzea, informazio gehiago ez behiratzea, izan lehik interneten hori burutan hola, da azkenen bihurtzea oso manipulablea, beste olako informazioa ematen duen entzat. Hori dana, adibidez, eskuin muturrek defenditzeuna da, privilegiok, bere privilegiok, bestea. Orduan, hori da, igual, betiko debatea, ez? Nire privilegioa, baina igual beste batentako eskubidea da. Orduan, nik uste gu ondo bizidean einen, inbarraukula hausnarketa bat, igual, nire privilegioa, nik igual, imaginau, 8 etxe bizitza erosializatek, igual beste bati bere eskubidea, etxe bat eukitzeko eskubidea kentzen hainez. Da nire dirue da, nire privilegioa da, baina eske beste batzui hainez behen eskubide zapaltzen. Eta sare sozialak, etxe bizitzakin lotuta, eskuin muturrek baitare, askotan kamuflau ikendo bere mezuk. Adidez, desokupan bideo bat hilo, eta eroiak die, benetan gizartekatio kriston pila ikendue, behen jabei etxea bueltatzie, baino, zeatik okupau due etxe hoi. Igual bestela kalentzerelako bizitzen. Edo etxe gabetze bat, eta zeba ez dio pau igual alkilerra jabei. Eske, igual ez dio diruk ematen, bere soldatakin edo beak dauken diru sarrerakin. Eta hoi dana, nahi iruditzen zait ez dala ez txuri ez beltza dana, baino pentsau barraukula, igual txuritio honekin ados nau, eta beltzekin honekin ados nau. Eta tartenin, tonu gris bat zurea, eta benetan ikustet zaila dela hausnarketa hori ikea. Pertsona bat gelditzea, eta esatea, igual, informazio hau oso egokie da, eta erabat ados nau, baina igual ez dit erabat konbentzitzen. Eta igual, beltzeko zati honek iken dit hor. Eta nik uste hori dela gaur egungo gizartei falta zaiona, ze askotan erresia jotzeula, hausnarketa hori gabe. Oso interesgarria izan da esan duzuna, batzuetan ikasi beharra daukagula gris horietan ere bizitzen. Horrekin lotuta uste dut politikarekiko atxikimendu falta bat ere badagoela gazteen artean, eta horrek ez duela usten askotan gris horietan mugitzen, akaso. Beraz, uste duzu arriskutsua dela gazteek politikarekiko daukaten desilusioa muturreko ideologia hauek indarra hartzerako orduan? Bueno, nik uste dut gazteek politikarekiko desiluzioa daukatela esaterakoan, egin barko genukela matiz txiki bat. Ni ez naiz analista politikoa, baina bai uste dut azken finean
gazteek ez daukatela politikarekiko desatxikimendu bat, geroz eta gehiago hitz egiten delako politika sare sozialetan eta eremu sozialean. Kontua da nola hitz egiten den politikaz. Esango nuke gazteek daukatela instituzio demokratikoekiko desatxikimendu handia. Azken aldian ikusten ditugun diskurtso horietan, sare sozialetan edo kaleetan, nik somatzen dut gazteak ez direla geroz eta ultraeskuindarragoak zentzu klasikoan, edo alderdi politiko handi hoien izenean, baizik eta direla geroz eta anarkoliberalistagoak. Zentzu batean, zeinetan ez dituzten zergak ordaindu nahi, joan nahi duten guztiak Andorrara zergarik ez ordaintzeko, uste dute ongizate estatuak ez duela funtzionatzen, eta ez daukate gehiengo sozial horren aldeko diskurtsorik, ez? Orduan, iruditzen zait, garrantzitsua dela berreskuratzea demokraziarekiko atxikimendu hori, sentitzea instituzioak gureak ere badirela eta badirela gauzak aldatzeko modu bat, ez? Hori azkenean da garrantzitsuena iruditzen zaidana, segurenik gaur norbaiti galdetuko banio, Arabako Batzar Nagusietan, ze gertatu den gaur, ze gaur adibidez lortu dela urrengo legealdirako begira aurrekontu akordioa, segurenik oso jende gutxik jakingo luke hori gertatu dela, baina galdetuko banie zein izan den Bitokiles agitadore faxistaren azken diskurtsoa edo nondik norakoa izan den, jende askok jakingo luke. Horrek oso ongi adierazten du zein den gaur egun politikaren inguruan aritzeko daukagun modua eta zer egin behar duen sektore publikoa kasu honetan politikarekiko atxikimendu hori berreskuratu ahal izateko. Dela, benetan jendearekin konektatu eta jendeak senti dezala politika dela bere bizitzako egoera ezberdinak arintzeko eta aldaketa bat emateko modua. Mila esker biei, June Iartza daukagu bideodei baten beste aldean, solasaldira batzeko zai. Egunon, June, mila esker gurean izateagatik. Egunon, eskerrik asko. Orain arte, hitz egiten aritu gara faxismoa eta gaur egun faxismoak gizartean eduki ditzazken ertz ezberdinaz, baina honetan apur bat sakontzeko, zein modutan ikusten dela uste duzu gaur egun frankismoa edo faxismoari lotutako diskurtsoen berpiztea? Bai, agian aurreko bikidek esaten zutenari tiraka, baina nire usteetan badaude hemen 3 elementu direla oso garrantzitsuak ulertzeko gaur egungo egoera ere. Batetik eta hitz egiten egon zeraten moduan usteet dena lotuta eta ondo lotuta utzi zutela, eta horrek estatu aparatuen inpaktu kulturalean sekulako ondorioa eduki du, eta horren ondorioz badaukate sekulako ordezkaritza mediatikoa, instituzioetan ere, eta horrek frankismoaren aztarnak bizirik mantentzen ditu gaur egun ere, eta horrek egikaritzen du gazten artean diskurtso erreakzionarioak naturalizatzen direla, ez? Eta horrela soilik ulertu daiteke falangearen ekitaldi bat onartzea edo botatzen diren beste hainbat elementu. Orduan, uste dut hemen badagoela lehenengo elementua eta da estatu aparatuak beraiek oraindikan oinordeko bat direla, eta hori moztu ezean oso zaila izango dela ere belaunaldi berriengan ere frankismoaren eta faxismoaren ondorioak deusestatzea. Bigarren ikusten ere badagoela eta aipatu da, baina dagoela sare sozialen elementua, eta sare sozialek azken aldian muturreko edukiak zabaltzen lagundu dute. Hau da, sare sozialek bere alde onak, baina bere alde oso arriskutsuak ere badituzte, eta hor algoritmoek ekarri dutena da ere gorroto diskurtsoetan sakontzea, gorroto diskurtsoak saritzea, gorroto diskurtsoak defendatzea, eta horrek sortzen duen azkenean da narratiba faxista bat, eta narratiba faxista baten baitan sozializatzea belaunaldi berriak edo gaur egungo gazteria, ez? Esan daitekelako, eta ni guztiz ados nago azken interbentzioarekin, arazoa ez dela gazteak politikarengandik urrun daudela gaur egun, baizik eta politika instituzionalarekiko desatxikimendu bat egon daitekela, baina aldi berean esango nuke sare sozialak inoiz, baina politiko enak direla oraintxe bertan. Kontua da hori, ez? Nundikan egiten ari den hori. Eta hirugarren elementua, eta uste honi ere ondo erreparatu beharko geniokela, benetan auziari ondo heldu ahal izateko, eta da prekarietatea eta frustrazioa
direla gaur egun gailentzen diren sentsazioak askotan gazteen bizitzan, eta muturreko diskurtsoek hau hartu dutela, hau da, faxismoak jakin izan duela eta eskuin muturrak hori irakurtzen, eta gazteen artean prekarizazioa gailentzen ari den ondan, etxe bizitza, lana, ikasketak, faxismoak jakin izan duela guzti hauek analizatzen, errudun faltsuak bilatzen, direla etorkinak, direla emakumeak, direla mugimendu antifaxista, direla feministak, direla pertsona razializatuak, eta hauerkiko diskurtso, gorroto diskurtso bat zabaltzen, da orduan errudunak bilatzarekin batera, badirudi guri segurtasun bat ematen digula honek, ez? Orduan, jakin izan du bat egiten sentimenduekin eta gehiago alde emozionalarekin ere, eta hor alternatiba gisa proiektatzen ere diskurso autoritarioak eta faxistak. Orduan, uste dut daudela 3 elementu horiek, estatuak, sare sozialak eta gero egoera irakurtzen jakin izan dutela eta jendearekin konektatzen jakin izan dutela. Mila esker, June. Pixkat, justu gabiltza denboraz, beraz, amaitzen joateko, zein uste duzu direla gazteek dituzten tresnak muturreko diskurtso hauei aurre egiteko? Nik uste dagoela batetik. Gazteok behar ditugu antolakuntza politiko eta sozialerako espazioak, izan antolakundeak, gazte asanbladak, mugimendu feministaren espazioak, mugimendu euskaltzaleak, hau da, hauetan parte hartzea bada eskola politiko bat, eta bada babes sare eraginkor bat benetan diskurso hauek identifikatu eta diskurso hauen aurrean alternatiba batzuk eskaintzeko ere. Bestetik uste dut herri hontan behar dela eta aurretik bota da ere memoria historikoa lantzea, hau da jakin behar dugu nondikan gatozen noragoa zen ulertzeko, eta gure herrian oraindikan kontakizun oso partzial bat egiten da hemen gertatutakoaren inguruan, ordan uste garrantzitsua dela herri ekimenak, memoria feministak, errelato demokratikoak, pentsamendu kritikoa garatzen duten espazioak, izan ikastolak, gaztetxeak, kulturguneak, horrelako espazioak behar ditugula benetan gure herriaren historia kontatu ahal izateko, eta azkenik uste dut komunitate indartsuak sortzearen beharra ere badagoela. Faxismoak zerbait badakar, delako individualismoa eta delako bakoitzak bere buruari begira, bere aterabide pertsonala atera nahi izatea. Eta pandemia eta gero adibidez, herrien eman ziren gertaerek, zuk nahi zenuen zure lagunekin jun zerbezak hartzera, eta hortzen, hola ulertzen zen askatasuna ere, orduan uste komunitate indartsuak sortzea, auzo herrietan, zaintza sareak, elkartasun dinamikak eta badirela gazteontzako espazio ere egungo egoerari aurre egin, eta bestelako bizi eredu eta alternatiba batzuk plazaratzeko. Bale, mila esker, June. Guk hemen jarraituko dugu solasaldiari amaiera ematen, eta mila esker gurean izateagatik. Zuei. Beraz, amaitzeko zuei azken galdera bat, labur, akaso, Junek aipatu du, bale, akaso ez, beste galderarik ez? Ematen duen ez denboraz justu gabiltza, beraz, azken galdera hau saltatu egin beharko dugu, baina mila esker biei gurean izateagatik, eta mila esker gaur egungo gizartea ulertzeko gakoak emateagatik. Beraz, gehiago jakin nahi baduzue, amaiera emango diogu honekin gure saioari, baina badakizue, mugagabe, astero ostegunetan, goizeko 10:00 zure telebistan hemen. Aste ona izan! Ai, bukaeran asako dut.